Gaixo, gugara Sabina, Subrider Foundation Europe ingurumen ONG-etik eta Peio, zazpiterdi ikusentzunezko ekoiztetxetik. Etorri gara onera orkestera Ibaitik itxasora 0.0 ondakin ikusten ikasten jardunaldietara, Tabakalera kantolatzen dituena. Ibaitik itxasora 0.0 ondakin mugaz bestaldeko egitasmo bat da, hezkuntza ingurumen mailako hezkuntza lantzen duena, batez ere ureko hondakinen kontzientziazioa ikusentzunezko baliabidea erabiliz. Eta bueno, eskoletan egin dugu, ordun pizkat irakaspena izan da ikusentzunezkoak nola egiten dien irakastea, eta azkenean erreportai bat sortu dugu ikasleekin gaiari buruz.